Igandean jokatu zen, Orendain, Gaintza eta Baliarrain artean lehenengo eltxotraila. Bertan parte hartu zuten lasterkariek bi ibilbide ezberdin egiteko aukera izan zuten. Bat motza, 5 kilometro terrikoa eta bestea luzia, ia 21 kilometrokoa. Eta bueno, egia zen zeharkatzen ditu Gaintza, Baliarrain eta gero Orendaina berriz. Eta bueno, zirkuitoa nahiko ondo dago, korritzeko, azkarra da, ez da batere teknikoa eta bueno, pizkat edongo da euria indulako, baina oso polita da. Motza bestaldetik dijoa, zan ezagun amezk eta leruntz bezala, eta nahiko erresa da. Aldapan bat badauka erdialdean nola, baina erresa egiteko. Askotan igual jartzen bali mezu lasterketa luze bat, bakarrikan animatzen dira, jendea oso preparatuta dagona edo kanpokoa, eta nahi duguna da pizkat herritarroi bultzatu pizkat parte hartze hori eta batez horregatik nahi dugu. Eta egia zen, desienta animatu dira eta pozik gaude. Printzipioz atea ditugu 200 dortsal, baina ostiral arte apuntatu zeuden 165 eta bueno, aukera eman dugu orain apuntatzeko ere bai, eta badirudi jende apuntatzen ari dela, eta ez dakit azkenean zenbateraino iritsiko gean. Goizeko 10:00 eman zitzaion hasiera lasterketa luzeari. 20 kilometro terdiko ibilbidea zuten aurretik korrikalariek. Lasterketa laburreko parte hartzaileak berriz 10 erdietan abiatu ziren. Hauek 5 kilometro terdiko ibilbidea osatu beharko zuten. Giro paregabea eta eguraldia ere lagun izan zuten egun guztian zehar. Helmugara iristen lehen lasterkaria Martxel Bereau Hondarribiarra izan zen. Ordu bete, 31 minutu eta 32 segundu behar izan zituen ibilbidea osatzeko. Bigarren postuan, ordu bete, 33 minutu eta 10 segunduko denborarekin Beñat Katarain sailkatu zen. Eta hirugarren postua berriz, Orendaingo Xabier Plazaolarentzat izan zen.
Ordubete eta 34 minututan amaitu zuen lasterketa lehen herritarrak. Giro paregabea zeon, bagenekin karrera azkarra izango zela, mendikoa izateko oso azkarra, eta bueno, lehenengo maldetan guztu aurkitu nire burua eta aurre atiatut. Iaia dena pistatatik zijoan, baina, bueno, bere estiloan, polita, bai, paraje politak eta oso azkarra. Ikuste dut punta-puntako korrikalari asko falta ziela, ez? Eta orduan, aurre nibiligenak ezautzen ginen, eta bueno, beti, karrera guzitan beti dena eman behar da, aurre nibiltzeko, osak, hola xibiligea. Karrera oso polita, herrikoa izan da etorri barra zeon, eta bueno, hasieratik Martxel nahiko lehenengo aldapatik ja aurreratu zaigu, eta atzetik Beñatetanik elkarrekin biok txandatu zibiligea, eta azkeneko aldapa beak aurre egin du, eta ni hirugarren sartu naiz, eta oso pozik. Oso karrera azkarra da, baina asko gustatu zait. Hormigoi gehiagote espero nun, baina azkenen belar asko eta oso azkarra. Baina oso ondo antolatuta eta asko gustatu zait. Emakumezkoen podiuma osatzen, lehena Leire Elosegi Orendaindarra izan zen. Ordu bete, 51 minutu eta 32 segundutan burutu zuen ibilbidea. Bigarren emakumezkoa, ordu bete 53 minutu eta 57 segunduko denborarekin Maite Etxezarreta izan zen. Eta hirugarren postua berriz Monika Grajerarentzat izan zen. Ordu bete, 57 minutu eta 6 segundutan amaitu zuen lasterketa. Segia oso azkar, eta lehenengo gauza da, ni normalean azkeneko lasterketa 125 kilometroko egin nun. Osake hau izan, herrikoa zalako, Orendainen biziki naizelako, eta pixkat parte hartzeko. Ibilbidea zen oso teknikoa etzan bat ere, arrokarik etzeon, zen korrika. Eta nila korrika, nik uste nahiko ondo zen, lehenengo gizona iritsi da 1:31, uste, eta nik 1:40, ez da alde handia, eta bigarrena ere iritsi za justu pegatuta, osea, ez da maila txarra, diferentzia ez da asko.